Eta oraingoan, azken txanpan, azken minutuetan, beste hizkuntza unibertsal bat aipatu behar dugu, irudia, argazkilaritza. Berehala, pare bat ordu barru, hemen Bilbon zer hasi behar du? Basque Doc Festival, argazkilaritza dokumentalari eskainitako erakusleio aparta. Eta nik neuk argazkilaritzaz asko ez dakidanez, nor gonbidatu dugu, antolaketan sartuta dabilen Irantzu Barrio. Arratsaldeon, Irantzu! Kaixo, arratsaldeon. Zer da Basque Doc Festival hau? Bueno, topaketa bat argazkilaritza dokumentalaren inguruan. Nazioarteko topaketa bat da, eta bertara etortzen dira, edo gonbidatu egiten dira, argazkilari profesionalak, bai nazioartekoak, zein estatu mailakoak ere. Nik esan dut, berehala hasiko dela, ez da? Pare bat ordu barru? Bai, gaur bertan hasiko da, gaur bertan hasten da, azkenean heldu da, hitz egiten egon gara pare bat urtez, eta bai, pare bat ordu barru, 6:30 hasiko da, erakusketa batekin eta liburu aurkezpen batekin, David Arribasen erakusketa batekin. Hontaz hitz egingo dugu, denbora badaukagu, baina nolabait kokatzeko eta festival edo jaialdi honen indarra zuek etxean somateko, ikustazue zer den Basque Doc. Ze irudi polit eta erakargarri. 3. edizioa dela aipatu duzu Irantzu, baina etenalditxo bat izan duzu hor, ditxosozko pandemia dela eta? Bai, hori da. 2018an izan zen lehenengo edizioa, eta 2019an bigarrena egin genuen, eta gero tamalez pandemia heldu zen, eta egia da horrelako topaketa bat egiteko aurrez aurre egotea eta presentzialtasuna garrantzitsua dela, eta orduan 2020 eta 21 urteetan ezin izan dugu egin, eta azkenik hemen gaude bueltan 3. edizio honekin. Argazki eta irudi dotoreak ikusteaz gain, zer gehiago izaten da Basque Docen? Batez ere, hitzaldiak. Argazkilari profesionalen hitzaldiak egoten dira, eta egongo dira, erakusketak baita ere, ikastaroak ere, 3 ikastaro daude aurten, eta gaur goizean ikusi dudanagatik, sarrera batzuk oraindik badaude, orduan, hori ere badago. Webgune oso eta zabal eta bete bat ere baduzue informazioa nahi duenarentzako, edo saltzeatu nahi duenarentzako, hor izen emateko, hor dakazue egitarau guztia, egitarau aberatza eta zabala delako, baina nori zuzenduta dago Basque Doc? Nik esango nuke, argazkilaritza gustoko duen edozein zuzenduta dagoela, argazkilaritza dokumentala ez da beharrezko aditua izatea, ez da gutxiago ere, interesa daukan pertsona oro joan daiteke festivalera, bertan parte hartu, gehiago ikasi nahi duen jendearentzako ere zabalik dago, ze portfolioak erakusteko aukera ere badago, eta kriston aukera da profesionalen aurrean zure lana, zure argazkiak erakustea, zure proiektuak erakustea, eta aukera dago momentuan profesional batzuk zure lanari buruz zer esaten duten edo ze iritzi duten entzuteko, eta hori ez da egunero gertatzen den zerbait, eta eskuta artean argazkilaritzako proiektu bat daukan edozein animatuko nuke bertan parte hartzera. Kanpotik ikusita eta ez jakintasuna oinarri izan da, argazkilari on bat nolabait baztertuago dago beste edabidetan edo beste komunikabidetan arrakasta duen beste pertsona batekin alderatu ezkero? Hau da, argazkilaritza naiz eta egiten duena ona izan, produktua ona izan, pixka bat anaia txikia bezala gelditu da aspaldian? Guk uste dugu baiet.
batez ere, estatu mailan, Euskal Herri mailan, beste kultura arloko, beste arlo batzuk ezagunagoak dira agian, gehiago entzuten dira, gehiago ikusten dira. Eta argazkilaritzak daukan, esan dezagun arazoa edo gaur egun daukan arazoa, da uste dugula edozeinek egin dezakela argazki bat, argazki on bat, azken finean gaur egun mugikorrarekin botoia sakatzearekin nahikoa dela argazki bat egiteko, eta argazkilaritza hori baino askoz gehiago da. Orduan gure ustez garrantzitsua da kultura hori argazkilaritza ulertzeko eta argazkia irakurtzeko kultura horretan hezitzea eta ikastea, eta horretarako ere antolatzen dugu festivala. Arrazoi nik usten dut egi borobila esan duzula, denok uste dugu argazkiak ateratzen badakigula, baina gero hemen atzekaldean ikusten ditugun beste horiek ikusita, horiek bai artelanak direla eta ez guk hor kalean ateratzen ditugunak, ezta? Zein da jaialdi edo festival honetan galdu ezinezko hitzordua edo zuk zer gomendatuko zenioke etxean dagoenari? Hurbildu ontara edo saltzeatu hemen? Nik esango nukena da ez galtzeko ezer. Hori da, uste dudana eta benetan pentsatzen dudana, ez? Baina egia da ere, argazkilaritza dokumentalaren barruan gaiak oso zabalak direla, eta pentsa dezakegula dena izango dela berdina, eta egia da, ditugun gonbidatuak, bakoitzak bere ikuspegi oso ezberdin batetik egiten duela argazkilaritza, bakoitzak bere proiektuari aurre egiten dio oso ikuspegi ezberdin batetik, eta orduan nik esango nuke, sartzeko web horrian, ikusteko nortzuk diren gonbidatuak, zeren inguruan egiten duten lan, eta horren arabera ere aukeratzeko, ez? Zein hitzalditan interesa izan dezaken norberak, eta zein ikastarotan, denak dira ezberdinak, denak dira oso interesgarriak, eta lehen esaten nuen bezala, norbaitek proiektu bat baldin badauka, parte hartu dezala portfoliotan, gainera gero txapeldunak egongo dira, finalistak egongo dira, orduan, nik animatzen dut pertsona oro. Irudia eta argazkigintzak gustoko duenak aukera du hurbiltzeko, eta esango nukenik batez ere ikasteko. Zeren behar bada bizi gara garai batean dena irudien bitartez jasotzen dugula, baina lehen aipatu duzu nik ari horri helduko nioke, kultura bizkat edo heziketa bizkat falta zaigula irudiaren aldetik? Bai, lehen esaten genuena, ez? Uste dugulako, gaur egun oso erreza daukagulako denok, edozein argazki ateratzeko, edozein momentutan argazki bat ateratzeko, baina argazkilaritza hori baino askoz gehiago da, argazkilaritza egiten dugunean zerbait kontatu nahi dugu, istorio bati erantzun bat eman nahi diogu, istorio bat kontatu nahi dugu, eta argazkien bitartez kontatu nahi dugu istorio hori. Normalean ez doa hitzekin, ez doa audioekin, joan daiteke, baina ez du zertan joan behar. Orduan, argazkiekin bakarrik istorio bat kontatu behar dugu, eta hori ez da erreza, hori ez da guk edozeinek telefona hartzen dugunean egiten duguna, ez? Eta, festivalak aukera ematen digu, argazkilari profesional hauek ze historia kontatu nahi izan duten ikusteko, eta horri zelako erantzuna eman dioten, edo zelan eman dioten erantzun bat, ez? Behin baino gehiagotan gertatzen da, begira, honek hau eta hau egin nahi izan du, eta argazki erakutzita esan, kontxo, hori da, ez dakit idatzita baino argiagoa, ideia hori, ez? Hori lortzen denean hori ikaragarri polita da, baina egia da oso zaila dela, eta, batzuk asko horretan gaude, ikasten jarraitzen dugu, eta oso zaila da. Sariak eta errekonozimentuak ere bai, Dona Ferrato aurten izango da saritua? Bai, hori da. Bai, berak indarkeria matxistaren kontra egindako lan bat egin du, argazkien bitartez, liburuaren hainbat edizio egon dira, eta hori saritu nahi izan da Bastok festivalaren aldetik. Zer da festival edo jaialdi hau antolatzearen zailena? Edo behar bada hasierak ziren zailagoak eta bain ja nahiz eta etenaldia izan pandemiarena martxa hartutakoan, ja badakizue nondik jo eta nolabait... Bai, nik uste dut erritmoa hartzea dela zailena, eta jendea konbentzitzea benetan zerbait garrantzitsua dela, etorkizuna badagoela honetan, garrantzitsua dela gizartearentzako, eta ekarpen bat egiten diogula gizarteari festival hau antolatuta. Edozein gauza antolatzen dugunean, edozeinek antolatzen duenean beti da zaila, baina egia da nik esango nuke lehenengo urteak direla zailenak.
aurten izan duen zailtasuna, aurtengo edizioak, 3. edizio honek izan duen zailtasuna, atzeratzen joan behar izan dela, eta orduan horrek aldaketa batzuk ekarri dituela, baina, hemen gaude, eta heldu da. Eta astear dagoen hontan, antolatzailea nola zaudete, urduri edo desiatzen? Desiatzen, gogoekin eta bertan elkartzeko, eta argazkilariekin egoteko, eta hitz egiteko, eta partekatzeko, azken finean. Bainantzu, placer bat izan da, zurekin hitz egitea. Eskerrik asko. Basketokek arrakasta izaten duen, itxura oso ona dauka. Etxean zaudeten guztiok saltzeatu, sartu web horrian ikusi, apuntatu nahi baldin baduzu, apuntatu. Eta benetan argazkilaritza eta irudia gustuko baldin baduzue, hitzordu, galdu ezina, Bilbon gaurtik aurrera. Eskerrik asko Irantzu gurekin izateagatik. Zuei aukera hau emateagatik.